Bigarrengo platerekin hasteko prest, ezta, Maritxu? Prest. Hori da, gozogintza ikusten dut, hemen ikusten ditut osagaiak, eta gozo kontuak dira, orain honetan. Zein izango da? Bizko flan, mamiaren izozkeaken. Hori da, bizko flan. Bizkotxu eta flana bat egin da, ezta? Hori da. Hori da, osagaiak izango izkizuet. Irina altzagarriarekin nahastuta, arrautzak, azukrea, limoia, vainilla, zotza, rona eta esnea. Orduan hasiko naiz, lehenengo eginko dut karameloa. Bai, hori da. Orduan hori jarriko du berotzen, azukurea. Berotzen eta zu ere martxan ipini beharko dut, ezta? Bai, Hori da. hobe. Hori da. Hori, azukurea limoi pixka batekin, Bai. tanta batzukin. Hori da. Pentsatzen dut hemen moldearen azpikaldean ipiniko dezula, Hori ezta? da, bai. Hori da. Horixe. Zeuk etxean egiten dituzu postreak, ezta? Hori da, bai, Hori da. etxekoak. Gaurko honetan bizkotxua eta beste batzutan tartak ere egingo dituzu. Tartak ere, eta gero bai mamia, ere Mamia. ondero daukagu. Mhm. Bai, eta Ondo, etxeko goxua ere egiten dugu Egiten duzu, mus de limon, bai, Hori da, hori da. hola gauza. Orain hau, berotzen den pixkat, bitartean ere jarriko dugu Ez nire berotzen, esnea, ezta? Bai, Erki, vaininakin gero flana, hori da. Aromatizatuko dugu vainilla Hori da. zotzarekin, ezta? hori da, bai. Arki da. Kasu honetan, vainilla erabiltzen duzu behin eta biru aldiz bai, Bai, ezta? bai, bai. Hori da, askotan zenbat eta gehiago erabili, biru Zapore aldiz zaporea gehiago, bai. hori da. Bai. Bai, Gero ondo pixka- dipan, pixka gehiago emango diot, Bai, bizko flan, Ondo. Hemen izena bezala, berria, badakit, ikusi izan dut beste, liburutan, da horrela, bizko flan, dola, baina hemen txorienen, esango ginuke, izen ez bai. binepen lehen da bizi, bai. bai. Hori da. Hasi da, Hau, zen. errezeta hau, lagun batek, hori esan zen, berak hori probatu zula toki batean, eta hori Bai. oso goxoa zela, Bai, eta, esan Animatu zen, erakutsi, eta eta hori da. ginen prestatzen, eta bai, bai. Eta gustora, ezta? oso ateratzen da, bai. Hori azken finean gertatzen da bezeroak esaten dute ona da, no ez? Berriz eskatzen dute, Hori da. eta berak erakusten dute, eta onartzen dute. Segitu behar dugun. Hori da. Bai, prestatzen. Hori. Zen betiko moldea, ezta? Betiko bai. Betiko moldea. Hori gero jarriko dugu ere, nola esaten da, Eh, baino Maria. Hori da. Bai. Maria baino. Hori Maria baino. Hori da. Bai, kolori hartzen, Bai. lasai, utzi lasai. Bai, ez Hori da da. era Bai, errebertin. guk egin berdeu, bere kolore politakin, da Bai. dotore. Bueno, azte guzti honetan elkarrekin nengo geha Maritxu eta Bilok, eta badakit, guk ikusle asko ditugu txorienen, baino egun hauetan, txalekuko inguruko herriak eta denak guri adi daude, ezta? Adi, Adi bai. daude ikusten programa. Gaur beraiek lehenengo eguna dute, baina badakizue egunero Baskalunduan, ea Maritxuk, herria nola uzten duen. Altu ora. A ber. Hori da. Hasiera ona. Barkatu, Bai. balen baduzu itzali, bai. zergatik, Bai, itzali, bai. atea zutatik, Bai. Hori da, bai. Hori da. Hori da, ja. Hori da, bai. Kolori Orain hartzen. ja, zuzenean ja botatzen dugu hemen. Hori da, ondo. Hori da, Ja, hemen botako dut ura pixkat. bai. Pixka jola. Bai, hori belaxe gainare Bai. geratzen da. Bai, kolore Horra. polita, Hori da. Bai. Ondo, eta Bai, ezin ere badi joan, bai, hau bai, pres, bai. moldia, listo. Orduan bitartean egingo dugu ere Arrautzak. arrautzak eta zukurea. Nahaztu egingo dituzu. Hori da. Hori da, ondo. Hori da, alkarren artean. Hori. Haitxoen azal bat. Hori da. Kendu. Hori da.
Honekin zeigarrengoa. Hore barrura, zakarrontzira. Bale, hori Listo. neuko dut hau, Zina listo, bai ez? Bai. Hori da, gainezkein baino lehen otillo, ez nia, listo, irakin da. Hora arkiba, Azukrea. Batatzen dugu azukrea. azukrea zenbat ipini duzu hor, Berreun, bai, berreun berreun gramo, hori da. bai. 6 arroltze, Hori da. 6 arrautz, 200 gramo azukre, bai. baina Eta badakizue, litro bat esnea. hori da, hori da. Orduan, esnea igual hori, ozten da pixkat bestela gero hemen... Bai, bestela, egiten du hori da, arroltzeak hori da. emakizu, bai. Bai, Xoa, ez? xoa botako izu, Bai, a ber, hori da, hola xen. Litro guztien astu behar dezu hemen? dena, bai. Dena, hori da. Gero egiten duna da, sobratzen balen bada, Pixka bat, pixka bat, pues beste gauza baterako. hori hau utzi, ibili, hori, bai. hori da, bai. Baina, bai, Bai, gero momentuz- natilak egiteko, eta Hori bueno. da, bai. Mhm. Baina, momentuz, bai, dena jarriko dugu litro oso. Oso, ondo, ondo. Ze pixkat, Bai, hori da, oso. hola xen. Ya está, ya alde zu bota Guztia, ez da? Bai, etxo, a ber, bai, nena ez den, baina ere hori. Hori da, esne gaina, hortxan. Hala. Arkia, hau batzea. Eta hoi ja da gordon prez, ja moldera botatzeko. Horien Hori da, botako dugu bai, hemen. hola hau. xen, buruntzaileak lagundu. Kolore harra mandit joa arrautzak, ez da? Hori da. Hola xen, hori da. Eta orain labian sartuko dugu, labia 180 gradutan, bai, ez da? Bai, Eta zenbat lehenengo denbora? egingo dugu bizkotxoa, Bai. bizkotxoaren masa, Bai, eta gero bai, labean sartuko dugu 180 graduan 20 minutu. 20 egola, minutu bai. horrela. Gero hori, pues joan behar zaio pixkat ikusten, eta ikusten balen bada bizkotxoa ja gora, pues Hori da. Gaine zuretzeko kasu honetan txorieneko labea da berria. Eta ea nola igual ja, ai, ikusiko dugu. igual Lasai. denbo gutxiago. behar Bai, da. baina gutxi gura bera, Ya está. 20 minutu gutxienez behar du. Orduan, labian, ja sartzea bada, o bizkotxa Orain esateak? bizkotxoa egin behar dugu. Ondo, ondo. Hau hemen txin utziko dut orduan, Bai. eta hauan bizkotxo Orduan, egiten hasiko bueno, da. Ni garbituko bizkotxo zula bat, zai. bai. Hori da. Hola xe. Orduan horren egingo dugu bizkotxoarena, ere, Hori da, bai. nastu ere arrautzeak, Arrautzak. azukeria eta irina. Hori da, ondo. Lau arrautz. Hori. Bai. Okay. Eta hemen irina dakazu, ja naztuta altxagarriarekin, Bai, ezta? hori da. Sobretxo bat, horrela xin ipinetxo, Sobretxoa da, sobretxo pixkat, bat. hori, Pixkat, bizkotxoa, laguntzeko hori, bizkotxoa jasotzeko, altzatzeko. bai, Hori da, bai. altzatzea. Ondo, ondo. Azukera nahaztu baita ere. Ontsen ezaten egia kantitate guztiak, baina badakizue gure webgunean, gure atarian dezuela, bueno, klikatu eta bertan jartzen ditugu ondo eta zehatz kantitate guztiak. Hori da. Hau egin behar da, bueno, da, tamizatua dago, Bai, hori Hori da, fin-fine fin, jartzeko. hori da, Ja, bai. hori. Hori pixkanaka bota. Pixkanaka bainik lagunduko izut botatzen. Bai, eskerrik asko. Hori da. Zuk bi alaba dituzu baita ere. Bi alaba, Hori bai. da, eta azte burutan da bizka laguntzen dizue, lana Bai, joaten dira, bai. Naiz eta, Protestaka batzutan, hombre, baina... zupentsatu zazu, azte guztian beak nahiko Bai, duela bai, bere bere lana ikasketakin, dute. hori da, hori da. Bai. Pila karrera egiten nahi dira, Bai, eta bueno, hori bat, Maitane, Maitane? Luizena, txikiena, ari da farmazia egiten Gasteizen, Abira, eta oso ona da, Azkarra da, bai, azkarra. ikasten du pila bat, bai. eta bestea zarrena Naiara, eta hori Bai. dago Iruñen,
administratibo egiten. Egiten. Bilak etxetik kanpo. Be, aste hori da, guztian. bai. Eta gero etxera etorri eta lan egin behar, hombre, claro. Bai. Imer bari badain, baina hori da, ondo. Bueno, pues ya... Hori da, oso ondo. Bueno, ya dago ya... Eta honean hasten dezu, ezta? Hori, hor bota Hori da. poliki. Bai, hautzi, atzea, Bai. eta hor dakazu mingaina, hori da. Bai. Ordeno... Goxo, Bai, laxen. poliki, ez Bai, daila... bueltan. Hori da. Edarki ba. Ondo, dana barrura joa, bildurri gabe. Nahi nik hola moitzia. Hori da, hola bai. Ondo. Bilen artean zozingo dugu, ez da? Hori, hola, erraxa. Hori da. Ikusten zu hemen flana eta bizkotxua bilen naztu du eta bizko flan. Arki. Gutxienez 20 minutu, 180 gradutan. Hori da. Itxirindako postria. Zeuek etxen iteko da bestela etxalekura joan da bertan jan. Xerita jan. Eta nunda etxaleko hasieran esplikatu dugu. Imotz bailaran. Nafarroa. Listo. Ja, azken dugu. Ja pres, ja labea. Barruan zertzeko. Barke. Hora, hona etorgo naiz. Hau altza da eta koloria, arra koloria. Hori da, listo, berua da. Zitxura ona, ez da? Ona. Hori, puntu hartu diogu txorieneko labiai, ez da? Orain egiten duguna da busti Ronarekin, pizkarekin, hori da. bizkotxoa. Bai, zapore pixkat emateko, Hori da. hori da. Ronakin bustitziet hori badakizuen, horbeak nahi baldin badu, Hori da, beste zuko itura gauza dakazu, batekin, hori da. Beste likore batekin, eta beste batzutan, nola aurrak dauden, likorei gabe. Hori. Baina gu gaurko honetan, Ronaren ikutuarekin. Ederki. Haxe, kontuz moldia oso berua dago, Bai, orain egingo dugu, bueno, utziko dugu hozten. pixka-pixkat. Bai, hori, bueno, gero egiten dugu, ateratzen dugu, ateratzeko ja egiten dugu. Hori, 5 minutuan alaxin utziko dugu Bai, orduan, 5 zergatik minutuan oraindik alaxin utzi dago eta bera oso lagatoz. beroa, Bai, eta orain ateratzeko egiten dugu. Hori da. Bai, askotan pixka da 4 minutu, 5 minutu utzita. Hobeto. Bai, Hori da. hemendik, Hori bai, barrualdetik ere bai. hori. Holaxe. Arki bat, eta sorpresa. Eta orain, a ber, sorpresa hori da. Ja. Hori jarriola, eta... Zeuk eman buelta, A ber, bat bita bat iru. a ber. Eta ja, Listo. Arki. hemen daukagu... Borobila. Borobil, Borobila. Hori da. Eta orduan orain... Hemendikan zati bat astatuko, Hori, zati bat. Aurkeztuko du zati bat. Bai. Hori da, naran bazu hementxen utzi, ez? Hori da, bai. Hementxe utzi, eta hemen lan alazaien hementxen. Bai. Hori da. Orduan Hori da. zatitxo bat moztuko dizut orain. Hori da. Hora xe, kutxillo azpiti pasan naran bazu. Bai, hori. Listo. Orain moztuko dut erditik, pues fintxa hau finago azaltzeko. Horiago. Bai. Hora xe. Hola, orain, bai, Hora xe. hau. Bai.
Puskatu egiten da pixkat. Pixka bat, hola da, baina hola, peindu eta listo. Hola, eta orain mamiko izozkia jarriko dugu. Hori, ate ingo ez, bai, ezta? mesedez. Bale, ba. Hori da. Igual ateratzen du. Mamiaren izozkia, ezta? Hori da, ultzamako Bailarakoa. postrea da. Hori da, bai. Eta honek baldu ke puntu hori? Bai, Bai, ematen diozu hori da. Gaur egun erosten da, bai, nahi izan ezkeo esnea ke puntuarekin, Bai. eta hori da. Zu kasu honetan, helatua egin da erosi dezu, ezta? Hori da. Hori da, ondo, ondo. Eta orduan botatzen diogu Bai. hemen karamelo pixkat, Hori da, bai. japaintzeko. Hori da, bai. Sí. Hori da. Ara, Eta aurkeztu egingo dugu, ezta? hori da. Oso ondo. Eta orain, gure xefaren azken ukituak ezan, eta berera daztatuko postre goxo hau. Azukrea eta limoizukuaz karameloa egin, eta moldean sartu. Esnea, vainilla azotzarekin irakin. Arrautzak eta azukrea nahastu. Esne beroa gehitu eta moldea bete. Arrautzak, azukrea, irina eta altxagarria nahastu, eta moldean sartu. Maria bainuan, labean sartu. Mamia izozkiarekin lagundu, eta karameluarekin gozatu.